Azaroan 22 da gaur, egu bakoitza eta horrek esan gura dau, goienakideak basai, gaur zuen etxietan puntu aldizkarixa jasoko dozuela. Eta ala esango dozue, baina gaurkoa berez isa izango da, 2025ko egutegisa izango dalako jasoko dozuena. Eta guk, datozen minutuetan, egutegi hau artistak protagonista dituen egutegi hau ein jauenekin, eta bertan agertzen dianekin egingo dugu berba. Monika Belastegi.ko zuzendaritza, kaixo. Hola, Txomin. Urtia bukatzera doia, 2024a azken hilabetean, azken txampane sartu da, 2025era begira jarteko momentua, eta aurten, iaz bezala, 2025era begira, puntuan ale berezi bat urten da. Gaur bertan puntua egutegisa, bisak gustartzen dituela nolabait ezta. Zer dago erabaki honen atzean, Monika? Bueno, behitu Txomin, zuk esandako moduan, joan zan urtian hasitako bidetik, aurten be, erabaki dugu jarraipena emon eta egutegisa 2025 etaratzia. Zeatik, bereziki da goienakidiendako eitzen dugun egutegi bat, opari moduan eskerrak emon nahi dotzegulako. Eskerrak emon nahi dotzegu goienakidiei oparitxo egutegi honekin, goienakideak goienaren misioarekin konprometituta darelako eta lagundu itzen dozkuelako euskaratik kasetaritza eitzen ez da, lan profesionala eitzen. Mimau gura ditugulako, nola baitz? Mimau gura ditugu eta guk produktua bera kalendarixua bera mimoz eta iluseino haundixakin. Inginuan eta urten be egin dugu. Gainera goienakidiendako, ez da, komunidadeari egiten dutzagun opari bat da, baina komunidadeko kideak eurake badia protagonista oso garrantzitsu aurtengo egutegixan be. Ikusiko dozue, behin ja egutegisa etxean jasotzen dozuenean, zelan bailarako herritxar asko eta asko agertzen dien egutegiko argazkixetan. Eta espero dugu, hoxe ez da, goienakidiek etxean jasotzen da benean, guk horren beste mimorekin eginjako lan hau, gustora hartzia etxean, gustoko izatia, eta tira, urte guztian ziar ez da, 2025 urtean ziar, erabilgarri izatia. Zan duzu, ez da jente pila bat agertzen da, debagoineko jente pila bat agertzen da, informazio pila bat badakar, 2025ko egutegisak, horren inguruan beriela ingo dugu beste lankide batekin, hor lehi saidako daukagulako ja, esan behar da, egutegisa ez dela, goienakideak mimatzeko goienak dakon bide bakarra. Ez, goienakideak mimatzeko goienak beste hainbat bide dauzka, ez da? Tira, badakizu Txomin eitzen ditugula urte guztian ziar, zenbait jatetxetarako zozketak, ikuskizun, futbol, kultura ikuskizunetara juna ahal izateko zozketak eitzen ditugu goienakideen artean, beste hainbat abantaila be badauzke, ez da? Bailarako zenbait komertzio, gasolindegi eta alakotan deskontuak izaten dituzte, goiena bertako eskela eta alako ez, iragarki edo zerbitzuetan be deskontuak izaten dituzte, eta oin aplikazio berrixa daukagu, aprobetxatuko dut, aukera, deialdi egiteko, goienaren aplikazio berri hori telefonora geizteko, eta laizter jakitera emango ditugun beste abantaila askorekin be gozatu ahal izango da goienakideek. Oiana Lortza, zuzeu, zara, 2025ko egutegisa nolabait koordinatzen, bertan agertzen dianak bai edukisak eta baita pertsonak, ez? Nolabait, danak batzen, danak antolatzen. Iaz, lanbideak izan zian, nolabait ardatza, ez da, egutegisana aurten. Lanbide bat, baina jente askok eta modu askotara ikin dagoena. Hori da, arte izan da gai nausixia esan dugun ez da, eta gero arte bere disiplina diferentetan. Orduan, topo ditugunak egutegirako dia batetik debagoienako artistak, batzuk dantza, bestatzuk eskultura, bestatzuk tailan, bestatzuk literaturan, restaurazioa, bakoitza bere
habilidade hortan, bere zaletasun horretan, ezta? Eta gero horrek jaso ditugu hilabete bakoitzak ekarriko dagoelako herritar bat edo herritar talde bat, batzu adibidez Altzerkixan kasuan, bergarako emakume taldetxo bat dago, hor lagun bat baino gehiago zogoltza gainean, eragitako bi aizpabe bat ditugu musikarixak diana bisak, eta horrepe jaso ditugu bisak elkarrekin, horregatoz hilabete bakoitzeko argazkixan esan digun. Eta horren aurretik, etorreko dira beste artista batzun lanak. Hori da Diana, izan be urte batek 12 hilabete dako, baina puntua honek, puntu berezi honek, egutegi honek 12 horri baino, deixente gehiago ditu, ezta? Gehiago ditu, hori da, hilabete horretan izango dira dagoeneko artistak protagonista, ikusiko ditugu guruak lanian, eta reportajian ikusiko ditugu artelanak ikiko daue argazkileixak fokua Imanolek hortxe jarri dau, artelanian, da gero artelan hori da dagoeneko artista batekin jakoa, eta gero artista horrek edo artelan horrek gurian ze legadu edo ze oinordeko, edo ze familixa, edo ze lagun ero itxi ditun, eta ditun erakutsi gula izan du, ez? Horra batzutan agertu izan da, hemen adibidez ikusten du, ez? Oinetikoa baina gainana ez, udaletxe zarreran dagoena, isa 4 metro alturen dakon kuadrotzar hori ez, eta onduan dauz, xabin zanan arrebia eta etxekuak, ez? Da horra saiatu gara hola, beste lan batzutan, edo Lorenzo Azkazebarrak elgatan ineben Kristua, eskultura hori, dau, eta hemen Karmeli Gartuaren liburua, 4 joba ditu Karmelek, eta bere joba bakoitzen liburuan akola. Ez da orduan, Simon Arrietan horma irudia bergaran, eta badauz hor, segide hori ikusten den argazkixak, eta hemen jente asko hartu du parte. Hoxen esatea, debago indar pila bat, ez da? Era batera du bestera. Hori da, eta dana eskarge mutea bagarrik ez dago, agertu diak gertu, besetzik ez du jaso, eta orduan alde horretako betako bentaji da haundixe izan dago. Hori ez da oiko izaten, ez da? Ez eskorik ez jasotia, gentiak, ez? Zu behitu oian anaiz, goienati darekin do, puntuatik, zelartzate ben, ez? Hasierako hori. Mierzetan da batzuta, baina ja planteo, eta gengoan, danok izan da horpikin bagero, eguna, bakoitza bera jendia dugu, eta egunak eta orduak zehazti izan da kontua, baina. Alde batetik horrek protagonistak eta gaixak, ez da, baina gero, egutegi batek, egunak dakartza, egun baltzak, egun gorrixak leku bate bai, bestian ez, ze informazio dakar egutegixak zentzurretan? Badakar batetik, olako egun nazioarteko egun handixak, ez, emakumeen eguna mokoak, inguru giroren eguna mokoak, eta gero jai lokaletara pasauta, ez da, badiez, karrabalak herri danetan zera horrein dian, bakoitzak bere egunian, baina, gero, Aste Santua baita markautako, olako egun ofizialapen markauta datoz, baina gero, adibidez hemen Ramos zapatua, bergara, urren urtean bitu apirilaren 12an izango da, hor daku markauta, gero ja egitale bat egidan ez du jaso, hori ja... Hori ja tokatzen danean, ez da? Landana bestu aurreratuko. Eta, maiatza da, hilabete betienetako bat, ez da? Maiatzeaneko jaixak zaten dielako hilabete horretan. Txikixak izaten dioiana, datorren urtean, ez tokatzen dira? Hori da, adibidez, hemen Gazteburun izango zen, eta hor dauz atxorrotxeko eskoriatzen bebaikia, hori beti izaten delako, dauz batzuk santuei begira eta bestatu dauz, jai batzu dauz fijua diarak, ez? Maiatzeko bigarren zapatuan. Tokaiken dela, ez? Orduan, horre dei desente, eta... Bai estatzeko esateko zu, ingo dia, ez da? Ingo dia eta... Mantentzen da eguna, bai ez zer, eta batzutan dakigu ikien dira, eta zeti da egun horretan, ez da? O ze santuatiz, normalian, asko bai santuan, ermiten, elizen inguruko ez daki, baina, bai, santuei begira, ero santuan kalendexo peian ikien dian, ez? Egun peian ikien dian jaixa dia. Eta orduan, batzuk antolakuntzakoekin deiketa, hauzuetara diarrina, bestatzuk inguruan kaldetuta bebaitea, eta hola xe, azkenean saiatu gara leketa osatu, bat igual faltako da, ez? Duzetik zen, baina, saiatu gara bentzet, geure eskureuenak sartzen. Horreiri 26an ikusako ilekua. Hori da, falta dianako dira. Iezin dezuen horreiri. Ibegin batango, eta bialdu mesedez batemategi ezin bosko, eta horrengo zartuko, bai. Entzun dugu, zela injan 2025ko egutegi xagoazen oin bertan agertzen dianekin berba eikera. Azalian dauen June Larzabal zeramikagin jakin, eta Julio Galarta pintorearen lagunen elkarteko Álvaro Arribikin. Eskoretzaraino etorri gara, izan be 2025ko egutegixan azalian agerketan dan artista eta baita urtarrilari be irudisa jartzen xauena, bertakoa da June Larzabal, 25 urteko zeramikagilea, June, kaixo? Kaixo. June, zuri izan otzuenean, ez? Goienak egutegi baten bidau 2025era begira, artistak gura ditu gaurten bertan protagonista izatia, eta zeurekin jarri gara hartu emanetan. Ze pentsau zeben? Bueno, ni danera puntu dana, hori gisa da, eta goienakin
proposatu duzten danai baietz esantzat, eta ez dakit, pentsa baten apur bat, bastante gure ezagutzera emuteko, inguruko artistak ezagutzera emuteko bastante modu ona edo erresa bez, egutegixetan agertu, jendeak igual ez dago ezautzen, disiplina desberdinak, ez dakit. Bai, hori, gu ezagutzera emuteko bastante teknika ona edo pentsau jat. Bueno, eta hortik, asala izatera, espero zeben? Ba ez, egitea esan da, atzo entera unitzen, eta hori, laiztera jauko jate ale bat etxera, eta berze, ez dakit, espero dut politxa izetia, nik uste baietz, lan nahingo zauila, así que hori posik. Hori ez, 12 hilabete, 12 artista edo 12 disiplina diferente, debagoinean badago, ez da, artearekiko loturia. Askotan uste dugu igual baiare industriala dala edo lantegixetan, beste bide bat jarraitzen dugu jentik, ez da? Bai, badau asko, eta asko hori ez die ezagutzen edo ez die, igual ejako hainbeste bombo edo mute, baina bai, badau elkartiak, badau, ez dakit, jendia badau sortzen, eta ikusten da, baina batzutan apur bat estalpien geratzen da. Ordan ikusten da, eta argitarabe atarabi. Bai, hori da. Jone, zu momentu honetan, ze puntutan zauz esan dugu, 25 urte, zen amika ikasketa bukatuta, ze proiektukin, ze lanetan? Justo, ointxe bertan nabilitzen investigazio bat oinatiko guztinen inguruan, eta gero, lanien bebai oinatin klasiak emuten, Bilbon bebai tailerren baten, esadotzuten moduen danera pute danaz. Urteten jaten dane baiet esarentzat. Gure gaurko erreportaje honen azken protagonistian Bila Arrasateko udaletxera etorri gara, hemen Alkatetza inguru hontara, izan be bertan Julio Galarta, margolari Arrasater ezagunaren 3 margolan dauz, eta hain zuzen be bertan atare behin egutegirako argazkisa Julio Galarta pintorearen lagunen elkarteko kidiek. Tartian, Albaro Arregik. Albaro, kaixo? Atzaldeon. Atzaldeon. Hemen txen, esan dugu 3 kuadro dauzela hemen, 3 edo 5 izan daitezke, ez da? Hala da. Erdixen gauko udelako triptikue, baina gero albuetan ikusten gau alde batetik naparrena basagise hartzen dauen irudeixe eta fonduen udelatx, eta frentien lehinz bailara han gauko atxorrotxe erritzku mandala. Bosko alderi hori da, gatzagainetik etara da bai. Bueno, eta zuek argazkixa esan dako moduan, hemen erdiko honetan, triptiko honen azpixan atara zebein, hainbat zu eta hainbat lagunek zelago goratzen duzu, ez? Zezin hori, argazkixak ataratze hori. Bueno, bere gauza juki hauen horrek. Etorri gitzenien, jenti itxoitxe hauen, eta nun kolokau zehelain, atzenien eskatu jatien mesedez lekuei izteko bertan jarteko, eta atzenien esango zen, parkatut, batek esango zuen ez gauko prisarik, ez gitzen etorri denporiek entzera, baina bai, jaiki birri zaziela. Bai, ez da. Hori da, ze banko nilan atara zebein. Eta esan dako moduan, pikin bat, Julio Galarta omentzeko modu bat badalako, ez da? Argazki hori, zuk zeuk ondo ezautu zeben, Albaron labaik, zuen familiak hausokidea izan zialako, Julio Galarta, zer azpimarratuko zeuk beran gandik? Bueno, ni mutikuen itzela, Julio zautu nahuen, justo Barcelonara esango nauke fan aurretik. 1950 urtekin lanien ibilitxe lan, orduan da gauken lana, baina fiko hauela utzi dana esedentzia eskatu eta Barcelona fatie, gainera ordutik ona ise bisek agur esan artien Miguel Okina eta bisek fanzien, ia bera, 50 urtekin, heldue, Miguel ondiokan gazti haue, 7 urte gazti haue, baina urtiek ganein eta esan lehike orduen etorri zela bai baten eta bai bestien hasierako konfirmazioa, pintore moduen. Orduen nahiko hausartak izen bizien hola mobiduteko. Industriaz betetako leku batetik artera joateko, ez da, nola bai esateko. Aurtengo egutegi puntua ale berezi hau, egutegi hau, artisteri dau eskaini zepetzen izatzu hori zeuri, Albaro? Hombre, nik uste dut, artista mundue betik egonda artista izateko bizitzan oso gutxik posible izen daue bertate bizitxia. Artistak laguntzari barik
beste ogibide bat bieko laukie, hasiera mintze danak. Eta kontrasta dute bertatik bizitzeko oso gutxi die. Lehen esan dute moruen, Miguel Davisek izan ziren Barcelona fanzienak, eta Miguelek erabaki hauen, zirkustanziagatik alauelako bertatik bizitzie eta lortu hauen. Juliok lana inauen jubilo bertien, eta gero jarraitzu hauen, 90 urtekin ondiokan, batzeneko pinzeladak emoten. Laguntzaik ez badauko artistak, etorkizune ilun dau. Lortuen, nik uste dut iniziatiba ona dale. Neupe badakot, esku artean 2025ko egute gisa, eta badakit nun jarri be. Eta gure gaurko elkarrizketatuek? Nik iazku hemen dakot kajoian dakot, eta orduan kajoian Tarteka tarten duzu? Begiraketan dut, eta aukideben aurrekaldian egun batzutan, gero ja ez dakit jo gaztia edo dakoterian gehote sartu da barrura, eta hola, baina, nimen lekuen goxat, ez dakit kajoian barruan, biztan, kajoian gorretearen gero biztaletu askotarik dut, Beitutxo, minik eskegi normalian ez dut eitzen, baina badaukate salan olako muebletxo bat, eta han eukitzen dut beti, eskura, komeni jatenian jun, begiratu, eta ez hori bakarrik, ez bakarrik itzorduak, gure herrietako auzotako jaiak noiz diren, baitxa boligrafua hartu tarteka, eta badakitzu, medikua, dentista, eta horako itzordutxuape apuntatzeko. Egisa, ez dutela pentsau, baina ez dakit jarrikoten, ze normalien egute gisa gero, azte zara idazten, ez dakiz zer, eta igual hori gure dut konserbetia dauen moduan. Zuk jasoko duzu egute gisa? Dudabarik. Pentsa duzu nun itxi, nun jarri? Bueno, nik Julion kuadruek badauket etxien, eta Miguelena bai bateron bat, eta orduen, euren lekutsi dukiko dago.